Bueno, konta iguzu, Kristina nean esan dezu zaudela, ez da, guantxe, erakustaldiakin? Bai, abenduak 27 izan genuen inaugurazioa, eta martxoak 16 arte. Ostra, osea, 3 hilabete hongo zea bertan, eh? Bai, Zer topatuko duguan bertan? 3 zona daude? Bai, nolabait, azken urteetan egindako egurtaldiako mural handiak, nolabait, inspiratuta daudela naturan eta zientzian, eta gero beste 4-5 eskultura, pixka eta matasunean oinarrituta, pixka eta matasuna eta natura arteko erlazioa edo nolabait azpimarratzen. Eta, bueno, gero marrazki batzuk, lamina batzuk, hori da pixka horrela. Hoi guztia, ze topatuko duguan? Bakite urra emate jozula, harriai, guain vinilo, ze topatuko duguan? Hoi dena, antzekotasunaka, o zona bakoitza bere historia daga, o... Azken urteoko lanak edo ikusiko ditugu, formatu handiko egurrezko muralak, egurtalian egindako teknikarekin, gero 5 bat eskultura daude, eta lamina batzuk ere. Lamina horiek pixkat ere muraletan oinarritutako marrazkietan eginda daude. Eta bai, dena egurrean, naiz eta material gehiago lantzen ditu, tarria... Brontzea metala baita ere, baina egurra tarria dira nire material gogokoenak. Bikain. Eta, esan dezunean mural hori haundila egurrezkoa, zen nolakoa? Haundila esatezunean ze... Bueno, haundiena da... 2 metro, 2 metro... Bai, haundiena da, horrelako mural handi bat, 2 metro alturan, bider 3 zabaleran. Mural hori gaina pixkat esanguratsua da, zen fisika kuantikoan oinarritutako mural bat da. Non ikusten da 2 partikula subatomikoen talka edo egiten dutenean, ateratzen diren irudiak eta, ordan, bueno, pixkat tematika aldetikan ere pixkat ezberdina da. Eta hor, moitu itea, bizirik handa, o talka hori ikustea, o batatik bestea moitu bergea, o nola... Ez, bakoitza behiratzen duenean, ez eta geldiri begiratu, burua bai mugitzen zaila. Bai, ona. Bai, dena espiralez osatuta dago, pixkat, irudi hori asko gustatu zitzaidan mugimendu ergaitikan. Bai, nola bai, nire lanetan edo bilatzen dudana mugimendu bat sortzea. Osea, geldikan egon da murala, mugimendu bat sortzen da? Bai, ala esango nuke. Ona, ikusi beharra dago, bakizue. Kristina nean, martxo baino lehen ugun. Martxoak, zer egun arte esan dezu? 16 arte. Ondo. Eta sinkronizatuta dago bata bestiakin da... Ba, pixka sinkronia, bai, dena lotura bat daukan. Nola bai, ni mendian bizi naiz, Azkarate izeneko herri txiki batean. Arabarko mailoen azpian, eta basoa da nolabait inguratzen dagoen ekosistema edo nolabait esateko. Orduan basoan ikusten ditudan eder irudiak edo erabiltzen ditut inspirazio gisa, eta gero horiek itzlatzen ditut lanetan. Eta orduan hori pixkat ikustezeko, bai, basoko irudia, nolabait esateko. Hori zukaldean bezala, izan aurrenengoan ez da, teatzen beti ez da? Beti ez. Probatu ikusi mekatxe lamar basoan beste ikusi nun. Bai. Naiz eta idei finko batekin jun, gero batzutan, ba hori, ez duk buruan duzun idei ateratzen. Beste batzutan onerako izaten da baita ere. Hor ere sorpresa daude. Eta hor kaldean ere... Nahi gabe inventatu iten dia gauzak eba, ez da? Akasartziak ez da? Gauza da hor egon beharra. Baina beti bai esan dezun bezala, basua, natura eta hor da zure lanak horrekin zerikusia handia ukitzen du, ez da? Bai, badamazkit urte desente. Ez ni bilatuta, ez da ere, nola bai, bizitzak eraman nau inguru horietara. Bueno, ja txikitatikan ere, nire ikastola ere basoan zegoan, orduan, lotura handia izan dut beti basoarekin egia esan da. Gure antzekua gertatzeko itxasuakin, gure ni hor ondartan jaio naiz, eta zinean itxasuakin beti lotura. Itxasuakin ere nola baiteko, zen gaina zarautzen urte askotan bizi izan du nintzen. Nire gurasoak zarautzen ezagutu ziren, nire bikotea zarautzen ezagutu nuen, eta nire alaba zarautzen jaio zen orduan. Me katxi lamar, bai, oso bihotzeko herria da zarautzen bai, esan da. Bueno, eta mendira zeatik anjuntzinean, orduan. Esketaukatorrako erantzun bizitzak eraman ninduen. Bai, bikotea eta bio nahi gendun mendialdean bizi, edo baserri batean bizi, eta estudio egin, da talerra. Eta orduan, horren bila genbiltzan, eta aurkitu gendun terreno zatitxo bat. Aukera gendun etxe bat egiteko, eta azkarateko herrian zan. Orduan, unginen ikustea, gustatu zitzaigun, eta ala hasi ginen. Lehen daiziko aukera zan ere, itxasuan nire izugarri gustatzen zait. Zarautzen egitea zeo zer,
Baina, bueno, garaietan ez zen posible izan. Eta han bukatu zen duen. Han bukatu gendun, bai. Bizitzak eraban gintuen. Ala izatea. Eta batzutan horri inbiertza jo kaso, gune edo esate igunan kontrakoen eta esate jo kaso inbiertza jo. Nire nola bai, torrela getatzen zaizki gauzak, bai. Bueno, eta egurra da zure landin oinarria? Egurra eta harria. Egurra eta harria. Zingoa nuke esan zein den gogokoena. Ja, zein maitezu gehiago ama o aita? Karo, bueno, hortan amak, baina... Onda bil. Baina bai, zingo nizuk esan. Egurra gauza batzuk ematen dizkit, harriak beste batzuk. Egurra goxotasun bat ematen dizu, kalidade bat, harriak beste nortasun bat dauka, indar bat, baina delikadeza bat baita ere. Harria igual gorroen, baina fragil, joe galdi berian, ez da? Bai, horretik, ez que son material delikatua da. Eta horren nahi iztugarri guztatez bai, kontraste hori. Eta egurrian adibidez, egurra mordoa da, ez dakit segur motakin izan ezun lana, hor erabiltzen zuen o aritza, o pagua, o makala, o zerrekin aritza. Begira, izendatu dituzun egur guzti horiek landuta dauzkat. Danak latzen duzu? Bai. Urkila, ere bai, adibidez? Baita. Saiatzen naiz, bertako egurrekin lan egitea. Gure basoetan edo aurkitu ditzazkegun egurrekin. Baina bai saiatzen naizela, ja... Ilargiarekin, moztuta dagoen egur batekin lan egiten, gero behar dituen urteak utzi ondo lehortzeko, horri garrantzi asko ematen dio. Lanean hasi baino lehen produktoa, nola bait, pizkat zukaldea bezala, ez? Ja, inberden lehatza ona izatea, ez da? Emaitza oso ona ezin datea, materiala ez bada ona, ez da? Nire kasuan hori ikusita daukat. Guk aitak hori egotzi zigun, jatetxean da, azti ginen bezitzen, bitu. Ik lehatz on batekin, bakak zoze txarra itia. Baina lehatz txar batekin, inoiz ez dek platerro nateako. Ala da. Egur txarrakin, Berdina. Torri bai, garrantzi handia ematen diot, bai. Eta nun bilatzen deza, gaur egun arazo asko tendia esaten duena. Gaur egun kultiboak eta, kultiboak dira, zuaitzak azkenean kultibo, eta daude gaur egun, eta zaila da topatzia leku baten maitasunez ilargiei bera eta mozten duena zuaitza, ez da? Baina berri ere bizitzak, tipo baten gana eraman ginduan. Atzea pausua inbiar deu eta horrekin nahi. Nolabait gizon bat da, guztetako gizon bat, egurrak, zuaitzak eta asko, maite edo azera kargarritasuna dauka materialarekiko, orduan, mimatu egiten du materiala. Ez, orduan, gaina zuaitz bat moztutzen duenean, gero ere, nolabait, beste 5-7 hamar bat landatzen ditu, bere gauza dauka, horrez? Baken dut, alandatu, oso ondo eramaten naiz berarekin, eta bera da pixka bat. Hortikan, gero ere, bizina izen tokian ere, baserri askotan ere, egur zahar asko eta dituzte, tabloiak eginda, itonak egindakoak, eta horrelako gauzak, nizbei... Hortik garrapatzituko, eraikin zarrak entzen ditunen baserri zarrak. Bai, eskaintzen dizkiate horrelako joiak. Altxorrak. Hori gertatzeana da, nik tokatu zaite bai, igual aritza bat, zarra, baserri zar bateko eta, fosilizatu da bezala daude, ez da? Osa, taladrua sarture ez ia. Karo, ja nola bait, ezetasun guztia juntzaio eta herria bezala gelditzen da. Ordan, horietako materialetzu badaude ezin diena landu. Ezin dia ez da landu, ez da? Ezin dia edo, nola bait... Zailtasuna osko desbainak. Eskulturak edo egiteko, baina tailatzeko edo gauza finak egiteko zailtasuna dituzte.